zuzenean nago. Así que, bueno, ongi etorri libro dizkitan eta bueno, emango diogu Dark Soulsi gaur ere. Aber ba, desente aurratzen dugu. Hortaz, argiz bez, jolasa. Ditxaron, ikusteana eta berra ondo ikusten izaten. Bai, ondo ikusten izaten, así que hazengo goia. Aber ba. Goratzen bazut utzi. The path is yet long, young pupil. Bueno, magia da azken. Esto se causa
gertu daukagula.